jote harrekin. Eta hori, bueno, eskerrik asko ematia antolatzaileei, eta nahi duenak, albua, dana dakazue dantza egiteko, atzekaldiare bai, hori ikuste zuen, tak?
batuta zurekin inoiz ere elkar ikusiko gara batuta zurekin naiz da ezjakin zure zer elkarrekin izango gara izan gara elkarrekin izango gara izango gara izan gara izango gara. Orkestuko eskuzue taldekideak Bilbotikan Nerea Kinkozez, perkusioetan. Gitarri taldea. Talavera de la Areinatikan bateria Carlos Sagi. Argentina, Patagonia hasieran, San Antonio Oeste, Andrés Insúa bagoa. Koro, perkusio txiki eta dantza, Idoia Larrañaga, zaztutik gara. Donostiatikan, saxo sopranoa da instrumentu hori, Ibon Irijoa. Hemen, proiektuan bihotza, eneko gure kora eta hotzian, eneko Larrañaga. Antes de que se me olvide, me pide el bajo, por favor, un poco más de cora y voz principal.
Itxasoa marana, izan da hilerria, ire lagun hobia, dena oroa. Itxasoa marana, izan da hilerria, ire lagun hobia. Vamos a Mali, siglo XIII, una canción tradicional llamada Mali Sabio, de cora, totalmente transformada, hecha mía, hecha nuestra. Espero que os guste.
hemen diska aurkezten egea, estamos presentando el segundo disco, Maitatzea nahiago izena dugu, eta Maitatzea nahiago kantak, aurkezten aigia montan, bueno, norbaitek diska txea ere eman nahi baldin badu, hemen dazkagu disko batzuk. Baina
justo bukatzen dira, que se quede la mano, ese momento, vente a bailar. Oh, a Cuba, nos vamos a Cuba, ¿sí?